Kaixo, Maitane Kurtxaga naiz, eta bide honetan azalduko dut via puntuko transferentzia. Bertan, adibide artifizialarekin infografia bat sortuko dut. Ja, nik chat GPT eskatu diot nahi dudana, azaldu diot, ziklotan naizen irakaslea, alternatikoen arloko lanbidezketako erdi mailako horren primaketa digitaleko bigarren mailako irakaslea naizela, ikasleek erunka landu behar dute, kanpaina grafikoa sortu behar dute, markaren garapenikin hasten direlarik, eta orduan eskatzaio mesedez, nahi duela infografia bat, nun marka garatzeko eman beharreko 5 urrats nagusiak azaltzen diren. Eskatzen diot, tonu profesionala erabiltzea, baina aldi berean gertuko kondutan ikutzea ikasleentzako dela, testua laburra eta eskematikoa izan dadila, infografia bat delako, eta bakoitzerako irudi gomendio bat egiteko ere eskatzen diot, edadura eta eskola eduki laburra izatea, infografia aterako delako, eta eskatzen dut ere adibide praktiko batzuk jartzeko. Gerora ez dakidala erabiliko dituan ere, pixkat informazio osagarri gehiago edukitzeko. Bale, orduan, hau da itzuli didana, 5 puntu, lehenengo izango da, defina ulertzea, bezeroren beharrak, helburuak eta publiko objektua aztertzea, adibidea, emakinean adibidea, eta katetiki batena, eta irudi gomendio bat egiten dit. Adibideak ez ditut txertatuko infografian, batzutan iruditzen zait, adibide espezifikoan jartzea, alentzen ditula, ideia nagusitikan, eta aldean asko pentsatu ezaketela kafetegi bat egin duten. Orduan, beti ere, ez diot jarriko adibidearen zati hau. Bigarren puntua izango da, ikerketa egitea eta referentea bilatzea, inspirazioa bilatu eta bat. Hirugarren puntuan, lehen zirriborrak egin beharko dituzte, bere ideiak paperera eraman. Laugarrenean, sortutako ideia horietatik bat aukeratu eta softwarea pasa, digitalizatu, eta azkenik aplikazioak eta egokizapenak garatu beharko dituzte. Horretarako, genialin sortuko dut infografia, sartu nahi zidanik baliokat, infografia nahi duela eskatuko dira, eta behintzen zenean, emitxan ezkoia plantiak eta, nahi dut izatea infografia garbi bat, 5 pausok eukitzen nahi dut, beraz, agian, zehaztuko diot 5 pausoko infografia nahi duela, 5 pausok jasiko diot, horixe da hartuko duena. Horixe. Baina, animazio dauka, beraz, horixe hartuko dut. Nahi duena da, nire 5 puntu hauek hemen txertatuko ditut. Izenburua horixe izango da, marka editoria bat sortzeko 5 urratsak. Testua kendu egingo diot, ez dut beharrezkoa ikusten. Agian, nezakean hau prozese jarriko dut. Eta, jungo naiz, nire 5 puntu hauek mantian txertatzen. Kasu honetan, zer egin atalean, mandian testua txertatuko dut. Handitu egingo ditut, nauki hauek, ziritzen zait, testua txertatu zen badiela. Txantibideak ematen izteana baino, modifikatu ingo dut, baitut egingo plus marka hauek, ez ditut baliatuko. Bigarren puntua, ikerketa eta erreferentziak. Zabalduko dut. Hortxe jarriko dut. Zer moduz sartzen zaiten, nahiko ondo. Kuadratzen dit testuak. Eskatuko dut guztiak. Hirugarren puntua, ideiak eta zirriborrak izango da. Ari naiz, pixka bat, diseinaletikan gauzak txukun jartzen. Egiten zait,
puntua vektorizazioa eta diseinua. Kasu honetan, Inkscape programa kenduko dut, testutik altzea guk Illustrator da erabiltzen dugun softwarea, beraz, bakarrik Illustrator utziko dut. Eta azken puntua Picasek eta azken aurkitzarrenak. Moia. Kasu honetan, testua oso luzea danez, agian azken hitzak kenduko diote aurkitzapenak. Hitzarekin nahikoa da. Eta bere testua. Bale, orain, irudiak aldatuko ditut, badaude batzuk agian egokia zaizkiana, baina beste batzuk ez orduan. Begiratuko ez aukera emate dizkian genialik irudiak aldatzeko. Iarekin. Hemen zidea. Ez duan ordaintzen geniali, saiatuko naiz agertzen diren dituan irudietatik, elementos interaktiboetatik beste zeozer bilatuko dut. Reemplazar imagen, sartuko naiz kasu honetan nahi dut horako irudi sinpleak izatea. Estilo mota gustatzen zait daukana, baina agian visual thinking bat ere aproposa izan daiteke. Eta bilatuko dudana izango da, lehenengo urratsa danez, briefina ulertzea, agian hemen dituan aukeren artean, biak eta inota dut, zerbait izutzen dira, mind map irudi ere proposatzen dit irudi bezala, edo reunion hitza, hemen azatik hemen agian hauetako zerbait erabili dezaket. Bilera kontzeptua ere erabili dezaket. Nahi duena simple izatea, beraz hauetako irudi bat hartuko dut. Hauxe. Zengo duena da zoom animazioa aplikatuko diot, hori da, eta moldatzen joan naiz beste irudi hauek. Reemplazar imagen, bigarren aukera izango ditzake mutuar bat. Zengo duena da, bikoizten goite bengo hotxunek sortuko ditut, irudia bikoiztuko dut, eta estilo honetan ze aukera ematen dizkidan, begiratuko dut. Kolorekoak. Pertsonajeak, ozen ikustea. Hemen ditut irudi mota hauek. Hemen bilatuko dut bere bigarren puntua danez ikerketa eta erreferentzia. Eta erreferentzia, ikerketarekin zer ikusia daukan irudia bilatuko ditut. Baina, zientifikoek, jose baliozak. Hoxe, erabiliko dut, honi ere animazioa, zoom animazioa mekanongo diot. Hirugarren puntu honetan, ilustrazioen atalean sartuko naiz.
hortxe, nikela, sortze prozesua izango da, agian, ematen dian eskaintza eskuzin dako zirriborro, kasu honetan, horrelako diseinuren bat sartuko dut. Hauxe bera. Hau baino, a ber. Hauxe sartuko dut. Zentzua daukala, txikituko dut. Oso handia geratzen darako. Zentzatuko naiz. Dena, animazioa fikatzea jadanik. Hau baino, ez dut borratuko. Ilustrazioetan sartuko naiz berriro, kasu honetan digitalizazioan ez, hauxe bera, oso egokia izan daiteke. Horretu dut, beste txikitu egin dudala. Eta azkenik, aplikazioen bosgarren urratsa. Edukiko dugu, eta aplikazioak irudikatzeko, irudi egoki bat bilatzen dudan, eskaten goi dut, agian hauxe izan daiteke. Hauxe erabiliko dugu aplikazioentzat. Horretu egin dut, irudia ongi egokitzeko, hortxe. Orduan, iruditzen zait garbi geratu dela, 5 puntuak, agian gehituko diet haudenak egingo dut, ez zait interesatzen. Ingo dudana da, kolore moldaketa bat. Kasu honetan, agian nolako nahiagot kolore biziago bat edo sartu. Hortxe. Eta izenburui ere kolorea moldatuko diet. Espazio gehiago emango diot guztioni. Eta zenbakia gaituko dizkit. Zakoneko diot. Eta zenbakia gehitzeko, balio modifikatu zaita. Testu kaja bat dituko diot. Olako, hau pixkatan dira, olako punto, agian, horrela, hemen azpian hobeto, geratu daiteke. Hau pixkat izango da daiteke, gauzak argiago ikusteko. Pixkat, nire infografia osatzeko. Eta kolorentziago batean jarriko dut ere. Bale, orduan, hau kolorea modifikatu zait. Agian naranjo jarriko dut. Pixkat. Bale, orduan orain geratuko ditzakena, behin infografia amaituta dudala, hau nire ikasleekin partekatzea. Kasu honetan, deskargatu egingo dut. Nik Moodleen bitartez partekatuko dira horretarako. Kasu honetan, ez ditutziko aurkezpen edukiko dut, bestela egin beharko nukena da, ez dituzten PDF bezala premium izan beharko nintzateke horretarako, aurkezpena esteka partekatuko dut.